Bueno, une honetan ikusiko buskarubeko funtzioarekin zer egin dezakegun kasu honetan hemen demagun gaudela denda batean da produktu hauek saltzen ditu, ordun hemen jarriko ditugu artikulu hauek. Ordun copy pasteekin control Z eta hemen jartzen badin badegu edición pegado especial bakarrik formatoak utziko ditugu. Marcado pegado especial solo valores. Horrela ja dauzkagu artikulu guztiak. Bueno, hemen egingo duguna da orden bajarri. Hau da, rango guztia aukeratzen dugu eta daukagu hemen datos ordenar. Eta kasu honetan esango dio nahi izan ezkero aukera daukat ordenar por precio, por IVA, por código o por producto. Por producto demagun dauzkagulan kontzeptu dela A-tik Z-ra edo Z-tik ar. Bueno, ordun, momentuz utzi egingo dugu. Zergatik gero ikusiko dut zerrenda egiten dugunean, zergatikan egon behar du ordenatuta. Aceptar, honetan utziko dugu dagoen bezala. Eta hemen, bueno, demagun hau faktura bat dela. Eta faktura honetan, gu denda bat ajuten badin bagea zerbait erostea, beti esaten dut ze artikulu erosi dezu, eta behaiek idazten dute edo aukeratzen dute produktu guztien artetik ze artikulu erosi dugu. Bueno, hartako, jakin behar dugu ze artikulu dauzkagun, orduan, bueno, hori dena txertatzeko hemen artikulutan jarriko dugu. Nola? Ba, hemen daukagu goiko aldean datos, validación de datos. Eta daukagu de una lista. Origen de la lista aukeratzen dugu eta gu eukiko du taula batean, agian beste horri batean edo, artikulu guzti hauek. Saltzen ditugun artikulu guztiak. Bueno, aukeratuko dugu bakarrik saldu behar ditugun artikuluak. Hortik. Ordun, beak automatikoki ja dolarra jartzen dizkit, ordun emango diot aceptar. Aceptar. Ordun, ikusten dezuten bezala ja hemen aukera aukeratzeko nahi duten artikulua edo produktua. Bueno, hemengo akatsa zein da, kasu honetan ez dagoela ordenatu, eta orden bat falta zaio, dugu badin baduzkagu 10.000 artikulu, ez gaziko banaka begiratzen nun dagoen artikulu hori. Ordun, horrexegatik, komenigarria da, hau ordenatzea. Nola, hemen aukeratzen dugu rango osoa, aukeratuko bagenuke zati bat hau, ordenatzeko kasu honetan hau aldatu gozan, baina kodigoa, presioa eta IVA geho gaizki gelditu gozan. Horrexegatik aukeratu behar dugu dena. Eta en ordenar esango dugu, quiero que me ordenes por producto, vale? Hemen daukat, aukera esateko zertaz nahi dut ordenatu. Aceptar. Ordun, ja, hemen automatikoki ikusten dut zerrenda baina orden batean, ja? Ordun, ze artikulu erosi deten, ba, aukeratzen dut, automatikoki ja jartzen dira. Nik ez dut idatzi dira, ze artikulu dut. Bueno, momentuz, galtzerria dauzkagu, ordun, kodigo, ze kodiguan nun dago hemen, nik idatzi behar badet, aukera daukat, esateko, el kodigo da, bata. Eta egingo genuke, banaka, jarri artikulu guztia eta kodea. Edo, bestela ere, aukera daukagu, atzo aipatu denun bezala, txertatzeko la función buscar V. Buscar V daukat hemen, kasu honetan, ez badin bada hemen azaltzen, eukiko genuke aukera en todos ikusteko buscar V. En todos, eta beko aldean azalduko zen buscar V. Lehen, aurreko astian ikusi denun la función buscar bakarrik, baina hemen daukagu ja buscar. El valor buscado aukeratuko genuke hemen gelaizka honetan daukagun konzeptoa. Matriz a buscar. Bueno, hemen ja aukeratuko dugu nun dauzkagun artikulu guztiak. Artikulu guztia dauzkagu kasu honetan hemen. Eta hemen jarriko dugu dolarrak. Zeratik copy-paste egin behartelako gero. Bueno, eta indikador de kolumnas. Informazioa nun daukagu. Bat, bi, hirugarrengo zutabean edo laugarrengo zutabean.
daukagu bigarrengo zutabean, indikadore kolumna zorun jarriko genuke bi, informazio hor dagoelako. Eta ordena, hemen beti esan genuen ordena bata jarri, que cumple la condición azken batan egia den dakan, bueno, hemengo testua eta hemengoa berdin esan behar dugulako. Aceptar, eta ikusen zuten bezala ja automatikoki berak kodea jartzen dit. Zenbat unitate saltzen ditut, kasu honetan 8. Presioa berriro egingo dugu, kodigoakin egin dugun bezala, hemen jarriko genuke la función buscar. Recientes, kasu honetan ja, buscar v, eta esango dio ni nahi dut, hau aurkitzia nun. La matriz edo rango honetan. F4, lau, indikador de columnas, presioa nun dago bat, bi, hirugarrengo zutabean, ordenado bat. Atzo aipatu genuen bezala. Aceptar. Ja presioa automatikoki bera jartzen dit. Subtotal. Bueno, hau beti egiten dugu. Zenbat unitate saldu ditugun bider. Zutabe hau. Eta hor daukagu ja zenbatean saldu dugun. Baina falta zaigu baita ere besa artikuluaren araberan izango da besa desberdina. Artikuluak besa desberdina daukate, orduan hemen jarriko dugu berdin. Buscar v, el valor buscado izango litzateke hemengua, nun, ba beti bezala hemen, rango guzti horretan, F4, nun dago informazioa besarena bat, bi, hiru, laugarrengo zutabean, eta ordenado bat. Aceptar, eta ja badaukagu besa, orduan, eurotan zen bada besa, esango genuke. Subtotal bider, gelaizka hau. Eta hor daukagu ja hor besa zen baden. Eta totala izango litzateke, hau, gehi, hau. Barkatu. Subtotal hau, gehi. Eta horrela ja daukagu ja faktura osoa eginda. Orain bakarrik falta zaigu zer? Falta zaiguna da copiar, pegar. Hemen, demagun egiten dugula erosi, zertxe batzuk, aukeratzen dut. Ikusen dezuten bezala, bera automatikoki ja jartzen dit ze artikulu den. Orduan, hemen ja formula nola ondo jarri badin badegu, ja daukagu faktura osoa eginda. Subtotal, berdin, suma, eta besa barneia, igual a suma, jarriko genuke, eta besare, control C, control U. Eta horrela ja badaukagu ja faktura guztia eginda. Hemen gaurko data txertatzeko daukagu berdin, eta esaten genuen hoi, eta ireki parentesia da itxi eta hartzen dit ze gaurko data. Hemen daukagu beste funtzio bat. Bueno, horrela ja faktura eginda daukagu, ikusten dezuten bezala, eukiko egin ituzkea 10.000 artikulu berehala daukagu faktura eginda ez. Bueno, baita ere, aipatu genuen beste ariketa bat txertatzeko buscar V-kin, errenta aitorpena egiten dugunean, hemen dauzkagu errenta sarreren araberan zenbat ordaindu behar dugun seme alaben araberan. Egunetik ze kantitate. Orduan, atzore esan genuen. Bueno, zenbat ordaindu behar dugu kasu honetan, 36.000 euro urtean zehar kobratzen badin
ditu, eta hiru seme alaba badin bauzkagu. Ideia izango litzateke, hemen, bi seme alaba edo kantitate bat jartzen badin badegure, horren araberan, automatikoki bera jun behar du taula honetara, eta horren araberan jarri behar du hemen automatikoki zenbat izango litzateken kantitate hori, edo zerga hori. Nola, ordun, hemen esaten dugu berdin, eta baita ere erabiltzen dugu la función reciente suma buscar. Eta esaten du, el valor buscado ukiko genuken, nun hemen soldatan, bezaldetik, la matriz a buscar nun esaten dugu hemendik, nun daukagu informazio osoa, ba hemen, horreaino daukat, ez? Eta horren araberan esango diot, el indicador de columna, nun dago informazio hori, kasu honetan dago, bat, bi, hiru. Lau, bosgarrengo zutabean, bi seme alaba dauzkalako, ez? Baina berez informazioa berez hemendik hasten da. Hau da, bat, bi, hirugarrengo zutabetik, orduan hemen jarriko genuke. Gelaxka honen araberan, gehitu behar diazu gero, kasu honetan, hiru zutabe. Ordenado, bat. Eta ja, en aceptar ematen badin badiot, esaten dik, soldata honen araberan, errenta aitorpena bezala, ordainduko dula, eguneko 0%, bai? Baina badin bada, 45.000 euro, eguneko 15, eta badin badazka 0 seme alabak, eguneko 17, Horren hemen soldata aldatzen bada, automatikoki taula honen araberan den aldatzen.